Eguzkiak urtzen du goian, elurretako elurra. Guarka da jausten ibarrera, geldigaitza den oldarra. Herri ondarea batzea. Herri ondarea zer da? Guretzako zer da herri ondarea? Ondarea bere esangure zabalenetik hartute, orduan, guretzako ondarea da dana. Da euren bizimodu tradizionala, euren bizimodu, osea, eguneroko egitekoak zeintzuk ziren. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak. Gauza asko, ia zelan bizitzen hasi gintzen, eta zelan bizitzen gintzen, eta horreze kanbizoak zertzuk egon dauzen ordurik ona, horrek geuzepa. Bakoitzak urraturik berea. Euren euskere gaur egun erabiltzen dugunaren baino askoz beratzagoa da. Orduan, bakarrik lexikoaren aldetik, berbetan hasten direnean, eske gaia batzuetan gitzienekoa da. Txikerretan eskolara izango zen, armuzu ezean, taloa edo morokile eta eskolara. Handik etorri, gu bastante paraje euki genduen eskolia, handik etorri bezkari zean eta ozta bere eskolara. Lantxea barka galtzar ditxuekaz orduen, oingo moduen botinek eta botak hasta umiak elegante, bat elegante, besti elegantea. Orduen koitze duk. Baina bizi gintzen eta posiki. Ez gabiltz, gerorik gabe. Euren lehengo zera beti izaten da, baina nik ze kontako dotzut, ez da, nik ez dekot, ze kontako dotzut, nik ez dekot gauzarik esateko, nik ez dakit ezer, nik ez dakit hori izaten da normalean lehengo jarrera euren aldetik, ez da? Guk euki gendun, hau izen zen industria errotia. Etorte esan, hartuak ekarte zeitzu esan, eusoatakoak eta asaukoak bai marka ideetik eta euki gendu zen, bezerueko onak, 13 sakute, 14 ekarte zeurian gurdizen, zutunik imini sakuek atxineko arpileria, eta ondo 10 eutetan. Mentxe gillo, bakotxa beranak izena ibitzen zakean noren atiren eta pilo batan. Eta hori ze, 5 kilo kentxean zakotzan 50 kilo hori ze izetan zan ganantziz. Eta behin berbetan hasitze, askotan eta askotan galderak egin beharrik besta egoten. Zeure gazten dire berbetan, euren ume denporatako kontuakaz, eta eskolara zelan joaten ziren, edo zelako etxeko lanak egin behar izeten ebesan, edo zelako erropak aukiten ebesan, edo zelan joan behar izeten ziren. Orduan, gai batek beste berbeak dakar berbea, esaten dan modun, eta orduan askotan, eure gazten dire berbetan, eta bueno, itzi, eta batzuetan badinotzu, azten gara ez dakizeren gariagaren ganean berbetan, eta maituten dugu, ez dakit lutuaren ganean berbetan. Erregina, besuak zuri dititzet para. Matrimonioa segaitzik aguanteta zegoen horren beste ba. Bizi joripez, telebizin joripez. Eta familize, zarratu etorte zan, esan egoten ezer, oira joan ezkero, gizonagaz de oian sartzean nanak peligro handitzeneko. Biko txapere, ez zian eukidaz. Medikuek espezialistia hona izen zan, ademaz mungilera etorten zan konsulti eukizuen, esate sosten esteko da zela bitzenik esaten otzon, baina bideko da zela, zeba, tripeitzela eta neutxikerra eta pixue bera handize, pero Mari, que no tengo. Tú, José Luis, no me quieres decir, como tengo tantos antes, para no asustarme que vienen los sétimos. Mari, que no, que te digo, te juro por mi mujer y mi familia, esatez. Eta, azarratu tenietzera etorten itzese esan zueta. No ageia José Luis egan. Ez tozte emoten neure guztan daten kontestazioat.
no sentia zara, medikoek esaten motzu, sauz tranquil. Yo sientes así, hay que pesar estos chicos, mutilbi. Eta 3 kilo eta gehiago ikizitzuan. Itzela, bakotxak. Bai, esan zuen. Mari, ¿cómo has estado? Pues que te diga mi marido. Marido, bidekoa zela esan duenean, Mari eute beste horian itxun. Hori egizela gero, Iskorbeitago hamodioa, maratze bat nahi deizutegi. Nik ikusten dutena da, zelako aldea dauen euren bizimoduaren artean eta gurearen artean, ezta? Azten datzu zenean kontaten, 10 urtegaz, krieda joan zirela Bilbora, etxetik urten, erderarik jakin barik, familia ez ezagun baten gana, 10 urtegaz etxeko lanak egiten, etxe guztiko lanak egiten, edo eurek baino txikitsuagoak ziren umeak zaintzen, edo gerrako kontuak, zelako behar izanak okie bezan, edo gerra ostea, ez da? Ilargiak du argi, emanen deio aski. Erregatera tirez, en general largunek izetan ziren, eta edadekoak. Otzara handi bete karten zeurian, lapotzari esaten zan. Prohibidut egoten zan injabia eta urune. Hori reki zeuetzen zeurian, eta etorten ziren eta azpizen ibitzen zeurian injabia. Eta gero igual imitzen zeurian patatia ganean. Eta patatian ganean osta bere urune plegeute boltzan. Eta gero ganean igual zagarra. Pakizu, guardo zubile pere beti eziren danak errekistan ibiltzen, baina sarrikintxea sotzean. Zer etxe zeurian arek. Emetik elor direron lehenengo bija bat. Bigarrenan bile etorri, osta bere elor dinitzi. Eta gero handik ez da signora, buruen. Eta gero inbente zeurian beste gauze bat. Holau, zinze, babi betixeti alez handize, flojoa, eta alan kanalakaz. Josi aldarri bizetatik fuerte, eta injabian sartu. Eta gero abriguek handizek iminitxe, amarreta zeurian akargia, eta abriguek astatu eta joatez. Eta ukutan basotzean, esan egon ukutari baina, txineko bardazu bidezatarrak izan. Eta ukutu eta kendu eta andrak negarra zetzen. Lagun egitera, eskua hartu dautzu, egun hona mama, zelan dabil gaurkoan, gure auzoko dama, aurpegi zimurtuan, presentira gana. Aukidaben bizimodu gogor hori eukinda, aukidabezan behar izanak eukinda, eurek ilusioa eukien. Ilusioa domekea heldu daiten, domek arratzaldeko jolasa heldu daiten, jantzan joateko, edo erropa apurbet dotoreagoa ipinteko, edo danagaitik eukien ilusioa. Dantza kuadrillari, tauteak doazela, konturatu barik soaz gazte. Eskondu pozik, artean jantzan neikoain nobizio bategaz hilibestiagaz ibili bateri ezetzezan, bestiari ezetzezan, horrek askoen juzguk, Bai, asko orduko neskak ligonak ziren. Bai, mutilek etorri eta lagunduko zutetzeratez gure da nagaz. Jantzan bere kalabazak emon etorte ziren Mercedes eskatute, ez eskapu. Hori mutilentzat motza izetaz. Guapokaz bakarrik, ez da? Bai, guapokaz, eta formalakaz. Ondo elegidu zen azkenean? Bai, jangoikoari eskerrak. Bai, teukin itzu zen, guapoak eta aberatzabak. Bai, hori egize da, harri esaten dut, bai, eukinen propietari joan abe, bai, eukinen benta marino abere bai makinistia, guapoa mutile. Haren menteko, ostasunik balego, zeuaz banatze. Hori da ni pentsatzen dut, errekupera behar dugun gauzatariko bat. Bai guk geuk, eta umeen gana bere transmitidu behar dan, ondarea bera transmitiduteaz aparte, berreskuratu behar dugun beste zer bat. Esteko aguzela inbeste behar izanik, askoz begitziago gaz bere bizileikela ondo, eta zeo zelan ilusio hori errekuperau. Gaur gurutzatu gara, sarritan antzera, zuertan jezarrita.
Alegre jantzan nizien, eta ondo gazte denporia ongoa paino alegre hau paseken dunguk. Ongoa pere badabitzez, baina geugian eta edan eta nik posik ez dotzeat ikusten guk eukitzen gendun moduen jantzitsu eta estrainetako. Bai, beti, beti, gune kontetan jantzize perkaleskoa edo, nan moduko. Abarketak. Iragana berbarik ezkeinu bat, zuzen... Onantxe tirez bizi modak. Bai. Eusoak azondo arreletan gintzen eta aurrera. Horidoa sueltu, ganadua amarreta, bedarziku sasoian bedarziku piluak ez zera, eta aldiako biharrako lan izetazien andrak alargun lotu arren, urrengo egunean solorako daini hartut. Galduta oleko. Txorizoateko aznikan prepareta, zueri jateko. Sartenean buelta txubetentxe.